Bueno, hemen gaituzue berriz ere igande arratsaldez bazkalosteko ordu tonto hauetan, zuekin arratsaldea pasatzeko asmotan, zuek konpainia egiteko asmotan, eta gaur, atzoko antzeko moduan, Mikelek ezin izan du etorri, bigarren egunez segidan, eta entzulek eman diguten feedbackaren arabera, atzo izango genuen gonbidatuak ikaragarrizko sensazioa eragin duenez, berriz ere bueltan dugu Aitor. Arratsalde on, Aitor. Arratsaldeon, Ander, placer bat, bigarren aldizta berriz ere Grupeto podcastan egoteaz. Bigarren egunez jarraian hemen izatea seinale ona izango da, zer ondo egingo zenuen seinale, ezta? Seinale ona ez dakit, baina beste horrek eskala ala eta bazkaria ala eta kale egin dizu. Eskakeatu zaigu. Aste honetan norbaiten beharra, eta ni presta, mentxe, gogo handiz. Atzo, ibili ginen, makrobiotika, ez dakiz zer, pixka bat bizitzako beste arlo batzuta zitzaiten, gaur berriz, erabat kirola zarituko gara? Bai, hori da. Arratsalde honetan kirol asko dugu, futbol alde batetik, gero beste aldetik pilota, Reala Ela, Barcelona, Altuna Jaka, eta zer aipatua dago, así que hortariko gara. Zer aipatua badugu, bai, atzo komentatu, pelota esan da, atzo izan genuela binakak barkatu, buruz-buruko bigarren mailako finala, arteak eta Elordi berak Tolosan jolastu zutena, eta arteak irabazi zuen, partidu kaskar xamarra, ez dakit ikusteko aukerarik izan zenuen, Aitor, nik tanto batzuk ikusi nituen, baina askori komentatzeko ez, arteak eraman zuen txapela, biak ere partidu kaskar xamarra jokatuta, presaka huts asko eginez, eta pelotako platerra handia gaur datorrela esan genezake. Bai, hori da. Atzo ez nuen aukera izan partida ikusteko Arteaga Elordi, hemen Grupetoko entzuleekin egon nintzen da, eta gero futbola beida jarri, eta ez nuen ikusi, baina gaurkoa ikusteko asmotan naiz, eta irrikitan, Altuna Jaka, partida bikaina, eta amezketara edo Lizartzara nora joaten den txapela, eta gogo handiz. Pelota aipatuta, pelotaren inguruan hitz egiten hasi gintezke, gaur esan bezala Bilbon izango dute Bilboko Miribilla frontoian Jakak eta Altunak txapela irabazteko aukera, eta txikitako bilagun, oso gertukoak, gure kasuan behintzat, hemen Tolosaldekoak, Gipuzkoarrak biak, bat amezketarra bestea Lizartzarra, eta 10 minuturen bueltan bizi diren dauden bi herrietako semeak biak, eta printzipioz behintzat, Altunak duen izenez eta orain arte erakutsi duen mailagatik favorito irtengo da nik uste, baina Jakak aurtengoan erakutsi duen maila, ez dakit, harrigarria edo orain arte behintzat, espero etzena, eta argi gaurko finalean Jakarekin, ez? Bai, argi biliu behar du Altunak, ze Jakak azken aldian erakutsi doi edo zein aurkariri aurre egiteko gai dela. Eta berez favoritoa zuk esan bezala Altuna da, argi eta garbi, azken urtetan erakutsi duen mailagatik eta duen karakteragatik, jokoagatik. Irabazlea da Altuna. Bai, hori da, bera favorito, baina Jakak erakutsi du gai dela edo zein aurre egiteko, eta ez dakit ikusiko nola joaten den, baina behar bada oso lehiako egongo da partida. Entzuleak ere aktibo ditu dagoeneko txatean jartzen digute argi gaur Jakarekin, eta bai, nik uste gaur argi biltzeko aurkaria duela Jokinek Erik Jaka, ze egia esan behar bada, buruzburukorako agian golpe gutxiago duen pelotari izan daiteke Jaka, bere doaiengatik lauterdikora edo binakakora hobeto moldatzen den pilotaria, baina aurtengo txapelketan erakutsi duen maila behintzat, ikaragarria izan da, denak utzi gaitu harri eta zur, 5-6 kuadrotik sartutako gantxoekin eta erakutsi duen abileziarekin, bai defentsan eta bai erasoan, partidu zai askoak gainditu ditu, Elezkano berari ikaragarrizko xeatu eman zion, erakutsi zuen hor fisikoki ere ondo dagoela Erik, eta nik uste gaurko finalak ez badio asko pixatzen edo presioak ez badio buruan lan handirik egiten, Jokinek aurkari gogorra izango duela, ze besteak beste Jokinik nervioso xamar ikusi nuen, urduri xamar semifinalean, ez dakit,
konfiantza faltarekin edo presioa sentitzen zuen sentsazio hori hartu nuen, ez dakit? Bai, egia da, nire... Zuri zegoen? Bai, behar bada presioa jota pixka bat, edo ez dakit, egia da, azken urte hauetan finaletara iritsi dela, bai Lauterdian da, eta aurrean Ezkurdi handi bat izan duela, ez? Eta nolabait final horiek Ezkurdiaren alde joan ziren, eta behar bada azken aldian presioa jota dago, ez? Finaletara iritsi eta finalak irabazi nahi horrekin, ez? Eta nik uste Darioren kontra Dariok ez zuela ezer galtzekorik, eta, bueno, nolait eroso atera zela frontoira, ez? Eta bai, Altuna ikusunen puntu batzutan, tanto batzutan nahiko estu. Eta gero gainditu zuen, finalean da, eta ber. Alare esan beharrago, Jokinek, Ezkurdiaren kontra egia da, kriston partidua jokatu eta merezita irabazi zuela, eta esan genezake, semifinalean nervioso ikusi genuela, ez zuela berbada bere mailarik altuena eman, baina hau finalean dek, hau irabazlea da, eta euneko edo jokatu gabe ere, partiduak aurrera ateratzen ditu, eta behar bada gaur boleto gehiago ematen dizkiot jakari hori urduritasunak jateko edo finaleko presio hori ordaintzeko, Jokinek berak eman dezaken bajoia edo presio horren aurrean maila jeistea baino, ez? Jaka, ez dakit, esperientzia gutxiagoko pilotaria izanik final hauetan, nik uste presioaren pixua berak gehiago senti dezakela Jokine baino. Bai, eta behar bada horrela izango da. Eta nik uste Jokin aurretik aipatu dugun bezala irabazlea dela. Eta irabazle batek hori du, ez, nahiz eta presioa eduki, nahiz eta partidu txarra, egun txarra eduki edo zer eduki, nola baite irabazteko gaitasun hori, ez. Eta Jokinek hori du, Jokin irabazlea, eta bai, final baten aurrean da finalean egon daiteken presio horren aurrean eta nik uste oso ondo dakila egoera hori eramaten, ez, eta Jokine behar bada, presioa eduki edo ez eduki, hobeto eramango du egoera eta behar bada jakak horri izango du utxunea, ez, presio horrek. Bai, agian askok esan dezakete ez, Erikek ez dauka ezer galtzeko, Jokin da hemen favoritoa, baina, nik uste behin, pentsa 15nakoa markagailuan ikusita edo jaka partiaren erditik aurretik ikusten bada, ja zeure burua ere irabazletzat jo dezakezu, irabazteko aukerak ikusi eta horre etortzen den pixu hori edo partidua rematatzeko presio hori nik uste senti dezakela eta ordaindu ere bai. Ez dakigu ze situaziotan iritsiko diren azken txanpa hortara, baino bai agian berria izatea edo lehen final izatea ordaindu dezakela. Bai. Eta behar bada horrela izango da, behar bada ordainduko du, lehenengo finala eta lehenengo errealitatearekin lehenengo aldia igual, behar bada topo egiten duena, ez? Eta bai, egoera okertzen bada, nik ikusten dut Jokine behar bada bere karakterragatik eta jarreragatik, egoera okertuta ere aurrera joko duela, ez? Jaka berriz igual egoera okertu eta gauzak zer jarri eta amore mateko igual errezago, ez dakit. Nik uste dut jakak buruz-burukoa irabazi nahi badu, partida perfecto bat egin behar duela gaur. Bai, agian hori da Jokin favorito jotzeko arrazoia, ez? Jakak irabazi behar badu, partidua perfecto egin beharko du. Jokinak aldiz, bere jokuarekin eta irabazlea den horrekin, akatsak eginda ere irabazteko aukera beti izaten ditu, eta horregatik agian favorito paper hori. Egia esan, nik aurreko semifinalaren aurretik ere Mikeli aipatzen nion, jaka, Danielen aurrean ere jakak buruz aulagoa ematen zuela teoria meintzat, Danielek normalean bere maila erregularragoa erakusten du jakak bera baino, eta jaka boladak ibiltzen den pelotaria, baina txapelketan zehar, ez du bat ere gora berarik izan, demoson goran ikusi dugu, eta gaur ere hori eman daiteke, eta Altunak aurrean pareta latza izango du txapelera bidean. Bai, nik uste dut hemen
ez dakigula ondo ze jakarekin aurkituko garen, ez? Hori da pixka bat inkognita. Eta, bai, eta hor dugula pixka da, ez dakit, ez jakintasuna edo, bai, gaude zer jakarekin topatuko garen, edo pixka bat espektatiba horretan. Eta oso ondo, bai, jakin gabe, orduan. Jaka bat ateratzen nun finala konzentratuta eta irabazteko gogorekin da behar bada jokin pasa eta dena gehizustean harrapatzen gaitu ez, behar bada ez dakit ondo nindi joango den. Bai, hasieratik gauza hartasi ezkero dudari gabe bere aukerak izango dituela. Pilotarekin o pilotaren analizionekin amaitze aldera, pronostiko bat, eskatu behar dizuet, bai entzulei, bai zuri, Aitor, zuk zein ikusten duzu gaur favorito, ze markagailu iragarri behar diguzu gaurko partiduan? Nik favorito lehen esan bezala Altuna, baina normalen naiz favoritoen alde jartzen den horietakoa. Niri ez ustea gustatzen zaizkit. Eta Jaka 22, Altuna 16 izango dut. Beraz, txapela lizartzara? Bai, ez dakit, benetan ikusten dudalako, hori nahi dudalako, edo zer. Nik pronostiko hori botago eta asmatzen dudan. Aitorre bota du berea, 22 eta 16, nik berriz, ez dakit, Altuna hori, biok ados gaude favorito ikusten dugula, eta agian bere aldeko pronostikoa gehiago gustatuko litzaidake. Ez dakit, 22 eta 18 bat, pentsatzen dut partidu estu xamarra joango dela, Jakak erakutsi duen nivelarekin harrituko ninduke baten bat, bietakoren bat 15-etik edo 12-tik bera geratuko balitz, baina bai jokinen aldeko autua egingo nukela partidu estu baten ostean, beraz 22 eta 18. Eta zuek entzuleok ere utzi txatean zuen pronostikoa, eta ikusiko dugu, gaurko arratsaldean zer gertatzen den eta nor hurbiltzen den gehien azkeneko markagailu horretara. Pilota alde batera utzita, futbola ere izan dugu barra, atzo Alabes izan genuen, Baldebasen jolasten, gaur berriz Osasuna Camp Nouen, ez dakit, alde batetik sorpresa izan genuen Baldebasen, Alabesek 3 puntuak ekarri baitzituen, eta gaur berriz Camp Nouen sorpresa gutxi. Zer komentatzeko, Aitor, atzoko eta gaurko partiduetatik? Atzo hori, zuk esan bezala ez ustea. Alabesek 3 puntuak Baldebasetik ekarri zituen, eta inorrek espero ez zituen puntuak, esan nuke. Partida txukun bat, 2 eta huts irabazten hasi zen Alabes, gero 2 batekoa jaso zuen, baina eutsi zion partidari eta 3 puntuak eta ematen du, Alabes beraldeko zulotik atera dela eta orain begia gehiago jarrita duela Europan, bigarren maila baino, orduan, Euskal taldea eta seinale ona guretzat ere. Eta gaurkoan hori, Bai, gainera nik uste aurreko astean ere Valentziaren kontra 2 huts irabazten hasi zela, okerrez banago, eta gero binakoarekin amaitu zutela, eskutatik alde egin zizkiela 3 puntu horiek, baina jokuz, markagailuan aurretik jartzen da, golak sartzen ditu, atzo ere ederki sufritu zuen bukaeran, pixka bat laurpena ikusten egon naiz gaur goizean, eta Madrilek aukera latzak izan zituen. Alabesek berak ere bai, Lucas Perezek hat-tricka egiteko aukerak izan zituen, Jose Luk berak ere utxen bat egin zuen, baina latz sufritu, majo sufritu ostean, puntuak 3 puntu, urrezko 3 puntu horiek etxera ekarri zituzten, eta zuk esan bezala, taularen erdialdera begira jarri dira, eta nik uste, notizia ona dela, eta Alabes txukun bat ikusten ari garela azken partiduetan behintzat. Gaur Osasunaren inguruan, ze komentario, Osasuna eta Bartzelonaren inguruan, ze iruditu gaurko partidua, 4-0koa? Ez usteri gabeko partida, esango nuke ez. Camp Nou batean, Bartzelonan, Bartzelona puntu beharrean, egia esan liga hasiera honetan ez da uste bezain ondo hasi, eta puntu beharrean zegoen ez, eta orduan atera gogo askorekin, bere 11ako hobenetariko bat plazaratu Kumanek, hasieratik
jokalariak Bartzelonako izarrak beren joko distiratxoa erakutsiz, eta hori, 3 puntua zuzteri gabe bertan geratu dira, Bartzelonan. Bai, Osasuna ezer gutxi egin dugu esan partidan. Ikusten egon naiz, eta ezer ez. Esan genezake gioiaren barruan sartzen den partioa izan dela, eta komentatzen zenidan ez, gaur Koemanek aldaketa txiki batzuk sartu dituela agian, Griezmann bera zelai erdirago ekarri du, banda edo egal alde batera utzita, bertan Messi eta okerrezpanago ez dakit beste aldean zein atera den. Braithwaite erditik, ez? Bai, hori da. Alde batean Coutinho. Hori da, Coutinho bera. Bai. Beste aldean Messi, aurrean Braithwaite, eta gero erdian aurrelariaren atzetik Griezmann. Bai. Hori da. Eta gero Busquetsek barkatu De Jong eta Coutinho erdialdean. Bai. De Jong eta besteaz erdilari zen. Pedri. Hori da, Pedri. Busquets bigarren zatian atera da, bai. Nastuko ditugu entzuleak gure indikazioekin, baina bai, hori da. Eta komentatzen zenidan ez, Griezmann hor erdialdean jarrita asmatu dela Koemanek, bai, agian bere postua hori izan daitekela egala baino gehiago. Bai, egia esan partea ikusita Griezmann, hori, Atletico Madriden edo ikustako Griezmann hori itzuli dela ematen zuen ez, nahiko askatasun handiz, baloiak jaso hori aurrean Braithwaiterekin dinamika honean, eta egia esan asko gustatu zait Griezmann aurrelarian atzetik, oso asko ikusi eta gaina hori asistentzia bat egiteko aukera eta golare sartu, orduan aurrerantzean nik uste Koemanek kontuan hartuko duen zerbait izango dela. Eta Bartzelona pixkanaka, ez dakit, gaur behintzat jokua erakutsi du, eta bueno, hor Madrilen parera etorri da, atzo Madrilek 3 puntu, urrezko 3 puntu aldegiten utzi zituelako balde basetik, Atletico berriz honek ez du utxe egiten, atzo ere utxeta batekoa, hori, askok dioten bezala unozerismo horri lotuta jarraitzen du Atletico Madrilek, ez? Baina, bueno, 3 puntuak atera, eta ez dakit, askoren ustez, liga txapelketarako kandidato nagusi bezala bera bakarrik geratzen ari da. Bueno, aztu gabe. Atletico Madrid horra dira, irabazi, baina, bueno, gure taldeen Reala ere hortxe dabil. Reala ere hor da, bai. Eta bat behar galdu gabe. Eta oraingoz Atleticoren aurretik. Orduan ez dakit zenentzako zen izango den liga irabazteko hautagai edo Atletico edo behar bada Reala edo ez dakit atzetik norbait datorren, baina hor atzetik aipatzekoa Villarreal bera, gaur Errealaren aurkari izango den Villarreal, anoetan jokatuko duten bi taldeak hor lehenengo eta 3. postuan ditugu gaur egunez, eta goizean komentatzen dizun pixka batez, Erreala agian ikusten dugu foko guztiak bereganatuz ez, joko alai bat, joko ikusgarri bat egiten du, futbol oso erakargarria, 3 puntuak lortzeko modua oso joko oldarkorrarekin eta erasokorrarekin uztartzen du, eta Villarreal berriz, hortxe itzalean dagoen talde bat ematen du, puntuak hauek ere atera ari dira, Europa Ligen oso ondo kokatuta daude, nik uste Europa Ligen ere Unai Emeryren taldeak hobeto rotatzen duela edo gehiago Realak baino, eta hori fisiko hori nabaritu dezaketela orain denboraldiaren erditik aurrera, eta Errealaren arrisku Atletico Madrilez gain Villarreal ere ikusten dut. Villarreal gauzak oso ondo egiten, esan bezala nolabait itzalean, baino argi Unai Emeryren taldearekin. Bai, eta horrela ibilida beti esan nuke ez, beti xilean, soinu edo zarata handik atera gabe, baina pixkanaka puntuak eskuratuz eta beti sailkapenaren goraldean ez. Eta bai, zurekin erabat ados, Errealarentzat nik uste eta aurkari gaurkoan eta bai ligak sailkapen honetan
aurkari gogorra izango dela Villarrealeko taldea, bai. Eta hori talde oso osatua, jokalari bai, distira handiko jokalariak, indartsuak, fisikoak, irabazleak direnak, ez? Valentziatik asko etorri dira, gero Madridetik Takefusa Kubo eta horrelako jokalariak, Gerard Moreno, Alcácer, golegile peto-petoak. Bai, esaten da Erreala plantilla zabala duela, erditik aurrera batez ere, baina Villarrealek ere beste hainbeste du, gaurko hamaikakoa ikusita eta bankilloan edo aulkian fijatzen bagara, hor izen asko ditu. Baka, Chukwueze, Alcácer bera gaur ez daterako, aipatu duzun Kubo, honek ere armairuan badik zerratera. Bai. Eta argi beharreko taldea, bai. Hori, distira handia eta joku politia erakusten dute eta beti arriskua eta beti taldeari, aurkariari ez diote zer barkatzen da partida gogorrak egiten dituzte ez eta golegila dira eta bai, Realak gaurkoan 3 puntuak anuetan utzi nahi bali baditu lana egin barko dik. Uste dut, bai, gogoz egin barko lana bai. Errealare erakutsi du, edo zein aurkarien aurkare 3 puntuak ateratzeko gai dela, ez? Eta ez dakit, naiz eta Villarreal eduki aurrean edo, ni beti aurten urte honetan ez, nik Errealaren ganako konfiantza hori badut eta ikusten dut gai aurrean duela 3 puntuak eskuratzeko. Orduan, partida polita, baina azkenean ea 3 puntuak Donostian geratzen diren. Bai, garbi dagoena azkenean Realak irabazi edo ez irabazi, beti duela jarrera oldarkor hori ez, 3 puntuen bila joatekoa, berdin izaten dio norduen aurrean, eta gaurrean ikuste anoetan jolastuta joko alai hori proposatuko duela, baloiaren jabetza izaten saiatuko dela, eta irabazten ez badu, agian ate aurrean asmatzen ez duelako, edo Villarreal berak jokoz gehiago izaten delako 3 puntuak kendu diezazkioke, baina nik uste Realak berea emango duela, eta urten ikusten ari garenaren arabera, nahiko talde fidagarria, oraingoz behintzat, 6 partidu doa errezkan irabaziz Liga txapelketan, ez dakit, orain dela 30-40 urteko errekorraren parera ailegatuz, eta nik uste, partidu oso bat ikusteko aukera izango dula, zer esanik ez, Movistarrek eta Canal Plusek asteburuko partidazotzat hartu dute, eta guztiz merezita, ze ligako aurreneko postu horretan daude bi taldeak, eta ea, hori, liderren arteko norgehiago kauntan puntuak etxean geratzeko abantaila hori edo abagune hori aprobetxatzen duen Errealak. Ea, eta partida hauetan ikusiko da, benetan Erreala ere zertako gai den, ez? Egia esan, Cadizen kontra edo Getafe, Betis izan edo Osasunen kontra 3 puntuak irabaztea beharrezkoa eta ondo dago, baina horrek ez dizu ematen hor aurrean txapeldunen ligara joateko txartela edo liga irabazteko txartela. Benetan zerbait handia egin badu horrelako partiduak irabazi behar ditu edo erakutsi behar duentzat horrelako partidak irabazteko gai dela. Eta bai, Errealarentzat erronka handia eta zaletu ontzat ea Erreala zertarako gai den ikusteko aukera polita. Orduan, Krupetoko entzuleare horrego gira, partia ikusten gure bai, eta ea Erreala zertako gai den. Dena Errealari indarra eman nahien. Bai, eta 3 puntuak ea Donostian geratzen diren. Eta hor, lehen komentatzen nuenez, agian rotaziotan da partidu askoren aurrean Villarrealek plantilla hobeto erabiltzen ari ote den Unai Emery, Imanol Alguazil bera baino, ze AZ Almarren kontra ere ikusi genuen ez, AZak partidu ona planteatu zuen, Reala momentu batzutan gainditu xamartuta ere ibili zen, eta empatea edo berdinketa ontzat eman genezake, ze AZak 3 puntuak ere eskurazitzaken lasai asko, eta nik uste
Realak nabari duela fisikoan pixka bat bajada hori, bereziki Merino ikusten dut aspaldian jetxi xamartuta, egia esan denboraldi hasieran ikaragarrizko maila ematen hasi zen, baina orain bai hasieran emandako maila hori eta neko hori pilatu zaio hanketan, eta behar bada Merino izan daiteke erakusle garbia Realak fisikoan behintzat nabari dezakela orain arteko partidu karga hori. Bai, eta bueno, mailan ikusi da, Merinok hori, izugarrizko hasiera egin zion urte saio honi, bueno, Liga eta bai Europa Ligi, nola jokatzen zuen eta ikustea izugarrizkoa zen, eta jetxi du maila hori ez, eta horrez gain, Silva eta Guri eta horrelako jokalariak ere lesionatu dira, eta bai, Errealari da partiduen karga hori nabaritzen ez, eta nik uste hori da ikusleok eta Realarekin duen zalantza handiena ez, ea gai izango te den maila horri eusteko. Ze bueno, egia esan bai, Europan egonda kalendarioak ez du deskansurik ematen, asteroia 2 partidu jokatzen dituzte, talde hortatik, orain arteko lesioak nola baita esateko zelai erditik aurrera etorri dira, eta hor ematen du aulkian baduela zer jarria Imanolek. Egia esan Barrene gutxi jolasten ari dela iruditzen zait, aukera asko ez dela izaten ari, eta adibidez, Silva bat, aurrekoan komentatzen genuen bezala, duen adinarekin, 36 urterekin, ia dena jokatzen ari zen, eta azkenean horrek ez du sekreturik, lesioa etorri da. Bai, hori da, urtek ez dute barkatzen, eta partida guztia jokatzen jartzuaren baduzu, maila emango du behar bada, baina hautsi ere egingo da, ez, orduan, ez dakit, Imanolen aldetik hori, kasu horretan taktikoki edo katxa izan den edo ez, hainbeste partiduetan hor Silva jartzea minutuak pilatu, behar bada hori hobeto antolatu behar zuen ez dakit, baina Errealak partida karga izugarria du, eduki du eta edukiko du, jokalariak baditu, zuk esan bezala Barrene eta Merkelantz ere ez da apenas sartzen ari. Ja, egia. Eta ez dakit. Baina beste alde batetik ere, nahiz eta minutu asko ez eduki, nik uste maila ematen ari dela, azkenengo 20 minutuetan ateratzen direnean, bere maila erakusten dute, eta behar hori, maila erakusten dutenez, minutu gehiago eman eta deskantsua beste ez, behar bai. Bai, ze nik uste aurten gaina denantzako minutua daudela, 3 txapelketak jokatuta, eta entzuleak ere gurekin ados, ez, Merkelantz eta Barrene ekipoaren dinamikan sartzea guztiz beharrezkoa ikusten dutela diote, eta ni ere guztiz ados beraiekin, ze, jokalari garrantzitsua era, ez aztu Merkelantzek iazko denboraldian 14-15 gol, eta beste hainbeste asistentzia eman zituela bigarren mailan, eta hau nik uste sartu beharreko jokalaria dela, jokalari arriskutsua, ze beste adibidegarri bat, Mikel Oyarzabal dena jolasten ari da orain arte. Bai. Eta golak ematen dizko Errealari eta zaila Mikel Oyarzabal bezalako jokalari bat behar da ulkian ustea eta honek ere atxedena beharko du, ez? Bai, beharko du. Gero egia ere Merkelantz uste dut lesionauta egon zela hori bai. Temporada hasi zenean edo, eta duela gutxi berreskuratu dela, ez? Eta, baria pixkanaka minutuak edukitzen, eta aurrerantzean dinamikan gehiago sartzen den, minutu gehiago izaten dituen, eta Mikel Oyarzabal bezalako izarrak, Merino eta hauek, deskantsu gehiago izaten duten, ez? Eta, enbeste jokalari eta, jokalari duten maila ikusita, ea Imanolek hori dena ondo antolatzeko aukera izaten duen, eta ea Reala kopako finala izan, Liga, Europa League, eta txapelketa guztiak, irabazi ez dakit, baina ondo nivel poli bat emateko, bai. Ea Imanolek teklarekin asmatzen duen,
eta denak entxufatuta mantentzen dituen berak horren ohikoa duen estilo horrekin, ez? Eta Liga Txapelketari begira nik uste orain datorrela gainera denboraldiko puntu kritikoa, ez? Ze atzo topatu nitzen datu batekin, Errealak lehengo denboraldian ere altura hauetan 19 puntu edo horrelakoren bat zituen okerrez banago, aurten 23, eta gero urrungo partiduetan 22tik 11 besterik ez zituen lortu lehengo denboraldian, beraz, jetxiera hori nabaritu zuen, ez dakit fisikoan edo futbol mailan jetxiera hori izan zuen denboraldiaren altuera hontan, eta nik uste puntu hori orain etorriko dela, eta ea eutsi diezaioken 6 partiduko ratxa honi, puntuak pilatzen jarraitu, eta benetan tablako edo sailkapeneko goi postu horietan mantentzen den hemendik eta urtarril bitarte partidu karga garrantzitsua izango baitu orain arte bezala, ez? Bai. Hori horrela da, astea hori ondo dago, baina azkenengo urteetan eta talde asko hasiera temporada ongi ez, gero zaila izaten da ondo hasitako hori mantentzea. Eta Barcelona, Madrid, Atletico edo horrelako talde baten mailan egon nahi badu Realak, beste talde handi zar hauek duten karakter irabazle hori mantendu behar du, ez? Eta ea nekea ongi kudeatzen duen, eta ea hor gainean egoteko gai den. Hemen ari naiz ikusten Realak aurrerantzean ukiko dituen norgehiagokak, urrena Alaves kanpoan. Partidu gogorra. Bai, gero egia da Eibar etxean jasoko duela Donostian. Eibar ez da bilfina aurten. Levante kanpoan, eta Levante eta gero Atletico Madrid Donostian. Aurkari zuzena. Bai, Alaves, Eibar, Levante, Atletico Madriden partidara iristeko gai den, puntuak pilatuta, eta Atletico hori irabazi. Eta hor, nik uste langa hori behin pasata, maila ona erakusten badu jarraian dituen 4 partietan, aurten Errealarekin amesteko arrazoi askorekin egongo gara. Bai, kalendarioa pixka bat repasatuta, nik uste urrungo 3 partidak teorian behintzat puntuak pilatzeko partioa dira, taulan askoz ere berago dauden taldeak dira, eta borrokatzen duten taldeak dira, eta hauen aurkako partioak sekula ez dira errezak, baina Realak aurten erakutsi duen mailarekin, eta horrela jarraitu ezkero, puntuak pilatzeko aukera latza, eta gero Atletico Madriden aurkako norgehiagoka hori, klabea izango litzateke gaur egun behintzat sailkapenari begiratuta. Gero, honi gehitu behar zaio, astean zeharreko osteguneko partida ere izango duela ia astero, eta ea sprint honi edo bolada honi eusten dion, eta partidu serie hau nolabait edo obstakulu hauek gainditzen joaten den astez aste, eta benetan ilusionatzeko denboraldia egiten digun Errealak, zuk esan bezala nik uste hau ondo pasa ezkero eta Atleticoren kontra emaitza politen lortu ezkero, Realak aurten sustoren bat edo beste eman dezake. Behar bai, eta denok hor begiratzen dugu Ingalaterrara, duela pare bat 3 urte pasatakoa ez, Leicester Cityk nola hasieran ez ustean hasi, partidak irabazten hasi, inorrek espero ez zuenean, gero nola Premierra irabazi zuen ez, eta ea antzerako zerbait ikusteko aukera dugun hemen, politia izango zen, euskal talde batek gure Errealak liga irabaztea, eta ea aurrerantzean bolada honi nola eusten dion, eta zertarako gai den. Ea ba, 2002ko denboraldian denuak egin zuen antzera, Realak sustoren matematiko aukera duen, eta orduko hartan bigarren izan bazen ere, aurten hori alegria txiki bat ematen digun, eta lehen postuan sailkatzeko aukera ere duen. Pixka bat ametxe egitea izango litzateke, oraindik urruti ikusten den zerbait, baina jokua ikusita ezinezkotzat behintzat ez du joko, eta Aitor hemen gaur entzuleak oso aktibo ikusten ditut, eta galdetzen digu entzule honek, Ilarramendirekin esperantzik aldaukazu oraindik?
Nor da, Ilarramendi, non dago Ilarramendi? Ze Ilarramendirekin topatu garen, baina Martin Zubimendi erakusten ari den maila ikusita, Ilarrak behar bada ez dakit mutrikurateko joka hasi beharko duen, edo... Beraz, Zubimendik erretiratu dezake Asier Ilarramendi? Ez dakit, nik uste dut Ilarrak, partida eta, bola luze batean, bigarren hor lesio baten ondorioz, ezkutuan egon dela eta atera diren jokalariak, ez dakit, postua zaila jarri diotela ez. Eta orduan, hainbeste denbora geldik egon eta gero, Martin Zubimendi, Guevara bezalako jokalarien aurrean, ez dakit, hoiei postuak entzeko nahiko lan, eta ez dakit benetan Ilarrarekin ze pasatukoen. Baina, nik enago ardura guta. Nik uste dut postu hori ja nahiko babestuta dagoela, eta ez dut uste azken bola honetan falta mota dugunik. Orduan, ez dakit benetan Ilarrak ze paper dutko duen aurrerantzean. Alde hortatik, entzuleoi oharra eman beharko diogu, Aitorren laguna edo ezaguna dela Zubimendi, eta, Aitorren iritziak ere nolabait, ez dakit, objektibotasun hori galdu dezakela, baina guztiz ados ez, Realak hor bi altxor bilatu ditu ez, Guevara eta Zubimendi, ez badira ikaragarri destakatzen duten jokalariak ere, bere maila ederki betetzen duten edo ematen duten jokalaria dira, Realak behar duena ematen die, Imanolek eskatutakoa kantxan edo zelaian trasladatzen dute, eta alde hortatik zurekin atorrez, bat ere kezkarik ez, inorrez dago Asier Ilarramendiren zain, eta egia bada ere Asier Ilarramendik bere garaian zuen maila eduki ezkero plus bat izango litzatekela, nik uste gaur egun postu hori behintzat nahiko kubrituta ikusten dutela. Alde hortatik gehiago kezkatzen hau behar bada atzeko lerroak. Atzeko lerroan lesioak eta nekeak nabarmentzen hasi dira, besteak beste Gorosalbes, horren beste destakatzen ari zen Gorosalbes lesionatu zitzaigun, aurrekoan Lenormandek ere ez zuen jokatu eta Zubeldia eta Aritz izan genituen atzeko lerroan, Haien eta Monreal, ematen du rotaziotan sartzen ari dela biak eta minutuak elkar banatzen, baina, hemen lesioren bat gehiago edo behar baino karga gehiago izaten badute jokalariek, ematen du ahuldadea hemendik etor daitekela ez. Plantilla hain zabala ez duela atzeko lerro hortan Realak, erditik aurrera bezala duen bezala. Bai, era badagoz. Erdialdetik aurrera nik uste dut bai postu guztiak ondo babestuta dauela, eta atzekaldean jokalari titularrak begiratuz, Aritz, Lenormand edo Zubeldia, nik uste dut hiru horiek mantendu ezkero, Realak atzeko lerroare maila handikoa duela ez, baina gauza hori da, partida asko, partiden karga handia, eta atzeko lerro horretan jokalariak erortzen joaten dire ez, erortzen joatearekin batera, ez dakit hiru horiek desagertu ezkero zein etorriko den, ez? Ez dakit, Sanchek asko ez dut ikusi, baina Sanchen dauden atzelariak ere ez dut uste maila handikoa direnik, ez? Orduan, Erreala errezatzea besterik ez du, ez? Hiru jokalari hori galtzen baditu, benetan, nik uste araza ondietan egongo dela Erreala. Nik uste erditik aurrera ikaragarrizko etorria dagoela Sansenez, ikaragarrizko jarioa harkatu, hor jokalari gazteak indartsu atoz eta kalidadea ikusten da, baino atzeko lerro hortan ikuste lehorte pixka bat badagoela bai kanteran da bai lehen taldean ere, Imanolek nolabait soluzioak bilatzen ditu ez, Zubeldia orain zentral postuan ikusten dugu batzuetan, hori Lenormand edo Aritzen ordez, Aritz bera ere, gaur egun zentral jokatzen duen jokalaria da, baina ez aztu bere garaian egaletik aritzen zela, eta soluzioak bilatu dira, Sainan ere sartu da hor, baina esan dagoa ez, justu xamar ikusten dut atzeko lerro hori,
eta nik uste errezatu beharra izango dugula denboraldian zehar, inor ez lesionatzeko eta denak osasuntxu izateko, ze bestela sufritu dezaken lerroa izan daitekelako Realaren kasuan behintzat. Bai, hori da. Realak, hori, atzeko lerro honetan, oraingoz ondo, baina kontu handiz. Eta ea nola joaten den. Ze desagertzen badira hor dauden horiek, lehen esan bezala, arazo handiak eta maila erakusteko eta arazoak izango ditu. Eta analisia bukatze aldera, behar bada gaurko 11koaren azterketa egin genezake? Gaur, esan bezala anoetan jokatuko dute gaueko 9etan Realak eta Villarrealek, atean Remiro izango dugu, hemen sorpresarik ez, Remirok postua ederki irabazita dauka, ligako Zamora dela esan da nahikoa izango litzateke. Atzeko lerro hortan berriz, haien izango dugu ezkerregalean, Zubeldia eta Lenorman erditik eta Zaldua eskubian, hemen ikusten da Gorosalbes ez dela osatu, edo ez dagoela bintzat 100%, uste dut gainera ez dela konbokatuen listan ere sartu, eta erdian berriz Zubeldia eta Lenorman, aritzek atxedena, ederki irazitako atxedena. Bai, nik uste dut gaina lesio bat edukizuen duela partida, aste batzuk atzera edo, eta karga handia, Europa League dela liga dela, eta nik uste meztako deskansua, eta maila ona erakutsi du, eta hor egon da ia ez, pixka bat deskantzatzen da. Ondo etorreko zaio. Bai. Eta ezkerregalean Monreal Xaharrari ere erreleboa emango dio haien kanterako gazteak. Monreal ere maila ona erakusten, baina adina ere badu honek, sartze hasia da, eta guazen hau ere aulkian ustera ze lesioek ez dute barkatzen ez dugu, haien bizalako gazte bat 11kora, eta atera denean maila erakutsi du beti, ez dakit. Bai, ez du diztira berezirik eman behar bada. Konbentzitzen zaituen ezkerregaleko jogalaria haien? Dizdira handi gabe, baina hor maila erakusten duela iruditzen zait, eta ez dakit. Neri egia esan gaur parean Gerard Moreno, Samu Txukueze eta Moi bezalako jokalariakin, hor ezkerregal hori haien eta Zubeldiak osatuko dute, eta ez dakit 100% segurua den egala iruditzen zaiten ez. Beste aldetik agian Lenorman Zaldua, bai ikusten dut Zaldua defentsa lanetan sendoagoa den jokalari bat bezala, baina ez dakit gaur sufritu ezkerregal hortatik Realak, ez dakit, Bai, Lenormanen maila erakutsi du, baina gaztea da ez, eta Zubeldia eta haien gaztetasunari dagokionez pareko, ez? Eta atzeko lerro oso gaztea, eta behar ez dakit, gazte izate horrek eta esperientzia falta horrek, behar gaur eragina izango du, ez dakit. Eta Gerard Moreno eta horren aurrean komeriak izango dituzte. Hauek kutsi egiten dute atearen aurrean gainera, así que, Bai, espero dut horrela izatea, eta maila erakustea eta, heldutasuna plazaratzea, eta ez ditugun arazoak izaten. Entzule batek dio, zer izango litzateke talde hau Inigo Martinez eta Jurirekin? Egia esan... Salto importantea ez? Talde boro bila. Hau ere Bilbo aldera joan ziren, eta traidoreak ere zitugu nahi ez taldean. Ez zenioke traidore dituko ez dakit. Hauek bando zaldatu dire eta kuguriarekin ez? Bai, eta zer izango zen erregarik Griezmann egongo balitz ez, eta horrela jarriko bagina, zer izango zen hortan, jokari asko ez, baina, dituguna ditugu, eta talde polita dugu, eta gai gara, edo zein irabazteko. Mikelek askotan gustoko duen esaera bezala ez, balitz eta baluan azkenean denak gose zil. Hori da, zin gara horrela bildi ez, eta nik behar bada, Inigo bezalako jokalari bat izango genu, eta Juri Bertxitxe, ez dakit, Lenormand bezalako batek ez zuen aukera izango, eta... Beharroa da, bai. Etzen arrobitik aterako ez, etzelako gongo beharroa da. Eta bida, joan zen Inigo Martinez, 40
milioiak edo utzi zituen Donostian. Aperri baien poltsikoan. Bai, aperri bai hortxe dabil, papoa bete eta bete, diru hori gastatu gabe. Otorduz. Bueno, bai, eta, bueno, guk fitxaketak ez guk arrobia, eta, bueno, ondo dijo gauza, eta jarri bezala. Gero, zelai erdian berriz, gaur zelai erdi, bueno, diferentea, esan genezake, Gebara izango dugu pivote lanetan, eta aurretik Merino eta Roberto Lopezi aukera, gaurkontan Imanolek, ez dakit, zelai erdi erakargarria, Roberto Lopezek, bai, gol pare bat sartu ditu eta gol politak, baina ez dakit hortaz gain maila berezirik erakutsi duen edo ez dakit zer iruditu zaizu orain arteko bere denboraldia eta gaur nola ikusten duzu Villarrealen aurka, zelai erdi hau? Ez dakit zer esan. Gebara, Merino eta gero Roberto López, Gebarak egia esan maila politxari usten, ala ere Zubimendi Gebararen aurretik jarriko nuke. Nola ez? Bai, nire utzait Zubimendi Gebara baino maila handioa erakutsi dela eta jokalari kompleto gaela. Aitor orain ere barriendo para casa esaten den bezala, ez? Hori da, bueno, beharra da pixka bat. Hortik horri lotuta hone iritzia, ez dakit, Baina bai, Zubimendik ere ikaragarrizko maila. Bueno, Gebara maila hori ona ari da gusten, da, bueno, alde horretatik Gebararen postua ondo babestuta. Gero Merino, ea gaurkoan aurreko partietako mailari pixkat, buelta ematen dion eta bere tempora hasierako maila hori erakusten duen. Mikel Merino kondea itzultzen den. Ea. Eta gero, Roberto López didagokionez dakit. Egia da, 21 urte azpiko Espainiko selekzioko neurketetan ondo bilidea, golak sartu ditula, Errealarekin de partia txukunak ari egiten, baina, bueno, ez du inondik inora lehengo urtean Odegaarrek edo aurten Silbak zuen distira eta maila hori, eta alde horretatik nik uste geizko ditu garela, eta 11 hau ikustean da jokalari horiek, nahiz eta Roberto López jokalari oso trebea eta distiratxu izan, zerbait falta duela Realaren 11. Bai, eta igual fai hori edo akats hori egin dezakegu, ez? Hori Roberto Lópezi eskatzea izarra hauen maila, eta nik uste akats handia izango litzatekela, ze bueno, kanterako mutil bada, pixkanaka gora datorrena, eta akats bat izango litzateke Odegaar edo Silbarekin konparatzea. Nik uste, bueno, ez dela denboraldi txarra egiten ari, aukerak aprobetxatu ditu eta gol batzuk sartu ere bai, ez du noski beste bi izar hauek bezalako distira, baina bueno, gaurkoan behintzat aukera eman dio Imanolek, eta ea aprobetxatzen duen, eta golik sartzen badu aurreko aldietan bezala, asko zobeto. Aurreko lerroan, aldaketa gutxi, William Jose sartu du gaurkoan, Alexander Isak aulkian utzita, honek ere atxedena gaurkoan, edo bueno, titular behintzat ez da aterako, eta Biegaletan Oiarzabal eta Portu. Bi minako langile esan genezake. Bai. Portu eta bai Oiarzabal, izugarrizko maila dira erakusten ez, temporada honetan, eta Reala, uste dut, aurre lerro horretan, jokalari distiratxuak plazaratuko dituela gaur, 11koan, eta, bueno, atzean egiten ditugun utxun eta behar akatsak ez, aurrean horre bira eta buelta emateko izugarrizko jokalariak ditula ez, eta polbora bentsa badaukagu, Portu eta Oiarzabalentzat inspiratuta ikusten dira, ea William Josek golerako bidea asmatzen duen, aurten ez da biltza gure aurrelariak oso fin, gol gehienak Mikel Oiarzabalek eta bigarren goleatzaia ez nago seguru zein den, baina agian, bueno, Isak izan daiteke, baina gaurkoan alkian izango da, eta ea William Jose gaur hori postasun txikimere ematen digun, eta golerako bidea asmatzen duen. Ea horrela den, eta aukerak izaten dituen, eta aukerak ongi hori aprobetxatu edo bideratzen dituen. Eta ea horrela den, eta bueno, postasun txikita handiak ematen izkiguten.
Hala ere ez dakit, Villarrealek ze partidaren ze planteamendu egin dezaken, ze Villarreal ere, baloi jabetzaren aldeko taldea da, baloia edukitzea gustatzen zaion taldea, eta joku polita proposatzen duena, eta Willian Jose, Bizkarreko joku hortan oso abila den jokalaria da, behar bada Isakek duen abiadura punta hori ez dauka, eta alde hortatik ez dakit gaur Alguazilek Willian Joseren aldeko autua zergatik egin duen. Behar bada Villarrealek joko polita proposatzen badu eta atzean iste ezpada behintzat, Isakek ere aukerak izan zitzakeen, korri egin eta aurkariaren atzeko lerro horri nolabait bizkarra hartzeko, ez? Willian Jose ikusten dut, aurreko astean adibidez Kadizen aukera ona dela Willian Jose, ze aurkako talde atzean sartu eta behar bada Willian Joseren bizkarrezko joko hori eta goiko joko, gorako joku hortan duen dominioa, baina gaurkoan bere aldeko autua egin du eta ea partia nola planteatzen duen Villarrealek, baina ez dakit, nik behar bada gaur Isak gehiago ikusten nuen Willy baino. Behar bada, bai, ez dakit egia da hori Willian Jose bizkarrez da atzeko lerroa oso sartuta dagoenean edo behar bada lan gehiago egiten duela, eta berriz Isake bizkarra eta abiadura. Sprint bat, abiadura aldetik min gehiago egiten duela, baina egia esan ez dakit zer Villarreal topatuko dugun, ez? Atzean sartutako Villarreal bat, edo benetan Realari gauzak zai jarri eta aurrera jungo den, ez dakit zer Villarrealuko aurrean, ez? Eskenik, gainera Villarrealen atzeko lerroari begiratuta ikusten ditut hor, alde batetik Asenjo, ikararizko atezaina, Remiro ere punta-puntan dago, baina Asenjo ere ez da atzean geratzen, eta gero, Albiol eta Pau Torres atzeko erdilanetan, eta aurretik Iborra. Willian Josek norekin borrokatu izango du, gaurkoan, iruditzen zait. Bai, eta behar horregatik aukeratu Willian Jose eta ez Isak, ez? Isakek utxuneak gehiago behar ditu distiratzeko, eta Willian Jose mutil edo indartxoen aurrean erosogo ibiltzen da, ez? Eta behar hori. Willian Jose sartu hor borrokatzen, Pau Torres, Albiol, Iborra eta horien aurrean, eta gero Willian Josek borrokatutako hori Oiartzabal Portu edo Roberto Lópezek aprobetxatu ezala, ez? Eta ea Imanolei ondo ateratzen zaio pentsatutakoa eta plazaratuko duen amaikakoa, eta berroa joaten den. Entzulea gaurkoan fin dauzkagu, Aitor, entzule batek diogu, eta Jon Bautista, gu hemen ari gara Isak aurrera eta Willian Jose atzera, baina Jon Bautista ere hor da aulkian, eta ze espero behar du gaur Jon Bautista daz? Aterako aldu, izango aldu aukerarik? Ez dakit izango duen edo ez duen izango, zain txamarra. Edukitzekotan ikuste dut 85. minututik aurrera, ez? Baina bai, baina... 85... Bai, edo, behar da 0-0an sartuta erreala, eta ez dakit, Imanolek aukeraren bat ikusten dio Bautistari, ez? Ikusi genuen adibidez Kroatzian, Europa Ligen... Argi Jon Bautistaren burukadarekin, honek gazta importantea eta azkeneko minutuetan agian zer esan eman dezake. Baina bai, nik uste dela aurten erreala erakustenaren maila ikusita, 85. minututik aurrera edo ateratzeko jokalari bat, ez? 0-0 bat eduki eta ea 0 bat sartzen duen hor arean geratzen diren baloi zikin horiek bultzata ea gola sartzen duen da 3 puntuak bat ezko, hortik gainera ez du uste errealaren plantiek beste zerbait emateko gaidenik, ez dakit. Espero dugu Jon Bautistaren beharrik ez izatea eta horren aurretik partioa nolabait etxean geratze, 3 puntuak etxean geratzeko
jokoa erakustea Realak eta partidua lehenago istea ez. Analisia bukatze aldera, pronostiko bat eskatu behar dizuegu, entzuleok utzi zuen iruzkina iruzkinen kutxan, goleatzaileak eta guzti esatea posible duzue, eta komentatuko ditugu, eta Aitor, zuri eskatu behar dizut pronostikoa? Pronostiko bat egite aldera, nik futbola ikusten dudanean beti dut esperantza hori eta gustatzen zait golak egotea. Eta Realaren kasuan erakusten duen joku distiratsu hori ikusita beti daukat irudipena gol asko egongo dira edo gero igual ez dut asmatzen ez. Orduan 3 eta huts esango nik. Positibo, gure Aitor? Bai. Golegileak Portu, Oiartzabal ere beti sartzen du. Penaltiz beharra da. Penaltiz zola esango nuke, bai. Bestea Oiartzabalek eta hirugarrena ea Konde Merino itzultzen den da pixkat autoestima egoten zaion da bere alde jarriko hirugarren gola. Ikusten duzu, Aitor, euforiko, etorri zaigu 3 eta hutseko pronostikoa, benetan pronostiko positiboa Errealarentzako, eta asmatzen duen. Nik bestalde azpimarratu nahiko nuke, zelaiaren alde batean Remiro daukagula ligako Zamora, beraz, Reala oso gol gutxi jasotzen duen taldea dela, eta bestetik, Villarreal, hauek ere atzealdean oso sendo ibiltzen den taldea, eta gol gutxi ikusi duen taldea. Beraz, ni ere zu bezalaxe futbola ikusten duenean, beti desiatzen ez, gol asko ikusteko eta partidu oso erakargarri bat, baina ez dakit gaur partidu zaila ikusten dut gol asko ikusteko, esandako sendotasunarengatik. Ze bestaldetik aurrealdean 2 taldeek polbora soberan dute, Gerard Moreno, Alcacer bera eta Erreala Willy entxufatzen bada eta Portu eta Oiartzabal izan da, zer esanik ez. Baina bai ikusten dut partidu, igual partidu iriki bat ez, erakargarri bat, baina igual uste baino gol gutxiagoko partidu bat. Beraz, nire pronostikoa beti ere Errealaren alde, noski, ez dugu honen kontra pronostikorik sekula egiten guk, eta 2 eta batekoa behar bada, 3 gol badira denera, eta goleatzaileak, zuk esan bezala ez, Oiartzabal, baloi geldian aukerak beti izan dituelako Oiartzabalek, eta mutil goleatzailea delako, goleatzaile esena badu, eta bestea, ez dakit, behar bada Merino gustatzen zaio, baina Merino ez dakit, azken partiduetan baju xamar ikusi dut, eta Kadizen 2 sartu behar zituen partidu batean, ez zuen goli sartu, eta beraz Porturi emango nioko agian beste gola, Villarrealen bizkarra hartu jokaldiren batean, eta baloia saretara bialtzeko aukera ikusten diot. Beraz, biok ere Realaren aldeko pronostikoa. Bai, Errealtzalea gara eta beti horretago esperantza ez, eta 3 puntuak lortzen dituen Errealak, eta hori, sailkapenaren buruan mantentzen den, jarraitzen duen, eta poztasunak ekartzen dizkigun, Entzuleak beste aldetik, negatibo xamar, 1 eta 2koa pronostikatzen digu entzuletako batek, fisikoki Reala justu xamar ibiliko delako partiaren amaiera aldean. Arrazoi puntu bat ere izan dezake. Gaur egun ala ere, 5 aldaketa eskuan izan da, aldaketen bitartez pixka bat refresko hori eman dizaioke taldeari Imanolek ere, beraz, ez duen fisikoki sufritzen eta puntuak etxean geratzeko aukera duen. Bai, ez duen hori fisikoki sufritzen edo eta partia hon bat egiten duen. Nik komentari horren aurrean beti ikusten dut, nolabait, Errealzaleen aldetik jarrera bat. Pesimista? Beti, bai, pesimista. Ez dakit zenbat urte pasatu beharrean den Erreala ez, hori, Barcelona edo Real Madrid edo Villarreal edo Sevilla baten, ez dakit maila ere izteko ez. Niru iruditzen zait partiak irabazi, talare beti zaletua pesimista xamarra. Egia esan behar bada, 6 partidu jarraian irabazita, estadistikoki bakarrik ere galtzea ere tokatzen zaio, edo, berdintzea behar bada.
zazpigarrena irabaziko alu historiara pasako baitzen, eta hori, historiara pasatze hori ez da erresa izaten. Ez, eta behar bada hori, arrazoi handia du ez entzule honek. Bueno, ez da. Bai, pronostikoa bintzat Errealaren alde, gerokoak. Bai, Errealaren alde hori da. Partia hasi aurretik Errealaren alde. Gero partia bukautakoan, hitz egingo dugu, ez da esango dugu, Errealak gaizki lidera, ez zituela 3 puntua merezi baino lehenago ez. Lehenago, hori, esperantza beti hor, eta taldearekin bat. Eta gainera aipatu, Errealak partio hasi aurretik lehen gola ja sartu diola Villarreali, hemen aulkiari begiratuta, Villarrealen aulkiari Ruli dute hor aulkian eserita. Hau ere gol latza sartu genien, ez dakit 7 milioi zenbatean saldu zuen, Aperri baiek, baina hemen Roberto Olaberen jokaldia, Maradonia, esango genuke ez? Bai, eta erabat harrigarria, ez dakit. Aulkian egoteko gainera? Bai, ze espero zuten fitxaketa horrekin ez, eta berriz ere, Aperri bai beste behin papoa beteaz ez, dakit. Diego Llorente Litzera, Ruli Villarrealera, ez jokalari txarra. Saldu bai, eta fitxatu ez, eta ez dakit dirua bildu, eta Ruli ere 7 milioi edo Villarreali, ez dakit. Erreale, fitxaketa egiten astekotan, ez dakit, Medrino edo, Portu edo, badira, ze fitxatuak ez da. Ruli ez bintzat. Ruli Llorente eta inorren nahi zitu jokariek ematen dituzte eta gaina diruarekin ez orduan ez dakit. Nik magia ozer duen, Aperri baita bere lantaldea, baina harrigarria benetan. Bai, bulegoetako Messi dugu Aperri bai, aitortu behar dugu, gauzak ederki egiten ari dela. Beste entzule bate dio, beste pronostiko bat eta batekoa, hau pixka bat pesimismoa eta optimismoaren tartean kokatzen da, berdinketarekin konformatzen zaigu eta Porturen gola. Portu lanaren poderioz gola sartzeko gai den eta hori. Bat batekoa, bi batekoa edo 3 batekoa bihurtzen duten. Ez dakit pronostiko egiteko moduan behar hori ikusten du ez empate egongo dela eta hori izan ez empatea, baina nik uste pesimista izan zaitezkela, eta optimista izan, baina arteko zerbait empatea ez da inoiz pronostiko. Errealaren partida bat igandea hor alaitzeko 9etan, eta empate bat etzazu esan, ez dakit. Hori da, igandea triste bukatzeko motiboa, ez? 3 galtze baduta, Villarrealen golak uste baditugu ondo, edo alderantziz. Errealaren 3 golak ikusi eta 3 txiraz badu, are eta hobeto. Baina empate bat nik uste dela emaitzariko kerrena ikustearen eta denontzat. Ez gatz eta ez piperrez, agian entzule honek guk bihotzarekin egindako pronostikoa honek buruarekin egin du, eta pentsatuz empatea Realarentzako emaitza positiboa edo onargarria izan litekez, Villarreal ere hor goian da, eta galtzen ez duen bitartean eta Villarreal 6 puntuko distantziara mantentzen duen bitartean gaitzerdi. Pixka bat hankak lurrera etorriz empate hori pronostikatzen digu, ze esan bezala Atletico fuerte ikusten dugu eta amestea posible da, Realak ligan ondo egingo duela, baina empatea arrazoiaren barruan sartzen den pronostikoa ikusten denik. Triste xamarra, baina ulergarria ere bai. Tristea, ulergarria eta ongi erreflexio sakon bat egin dago pronostikoa, Bai, eta gainera ikusita entzulea zein den, honek seguro erreflexio sakona egingo zuela, eta honek pronostikoa ez duela haize hutsarekin egin, baizik eta ondo sakondutako pronostikoa dela, eta ongi reflexionatutako pronostikoa. Eta pronostikoak egin ostean, ez dakit, zeo zer gehitzeko geratzen zaizuen Aitor? Errepaso latza hemen diogu kirol munduari? Hitz egin dugu, pelotatik hasita eta futboleko 11. jorra aipatu, errepaso eman diogu, ez 11. barkatu, eta ezer aipatzekorik ez, ezer gehiago aipatzekorik ez, takit. Ezer gehiago etzaigu geratu aipatzeko kutxaren barruan, ja ordu bete eta pikoko saio polita egin dugu,
entzuleak ere gaur aktibo izan ditugu, eskerrak eman behar diegu, ze bueno, gaurkoan komentario ugari jaso ditugu eta benetan podcast atsegina egin zaigu, zuekin batera kolaboratuz. Aitor gaurkoan ere fini ibili zaigu, igande arratsalde honetan erakutsiz kirolean ere aditu dugula, eta beraz eskerrak eman behar dizkigu gaurkoan ere gurekin izateagatik. Bai, eskerrak zuri, Ander, beste behin hemen Grupetoko podcast honetan parte hartzeko aukera emateagatik, eta bueno, beste behin ere entzuleek nahi badute eta hemen entzuleek agintzen dute. Bai, ala izango gara. Eta ea Grupeto lehen mailara ere ematen dugu eta sailkapenaren puntara. Ea ba, esan da geratzen da. Eta hau denak esan da, geratzen zaigun bakarra, sofan eseri gozo eta lehenik pelota eta gero Errealaren partidua gozatzea besterik ez zaigu geratzen. Beraz, zuei entzule ere, agur bero bat, urrungo astean ikusiko edo entzungo dugu elkar berriz ere, ea gaur pelotan partidu poli bat ikusten dugun, eta Errealak 3 puntuak etxean geratzeko aukera duen, eta esan dakoa, urrungo larun batera arte printzipioz. Aupa Real. Aupa Reala. Eta bueno, partida ederra ikusten dugun, Altuna eta Jaka. Gero arte.